Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsalde on deneri eta ongi etorri Euskal City programako edizio berri honetara. Aurtengoan ere, 2 solaskide izango ditugu gonbidatu, gurera etorriak euskaraz solastera, haien herrien inguruan eta haien bizipenen inguruan. Baina aurtengoan, lehiaketa modura planteatu dugu eta orduan haien herrietako fusio hori egin beharko dute talde moduan batuz eta haien artean giro ona sortuz eta irria nagusitu dadila. Gaurkoan ere, 2 solaskide izango ditugu gurean, eta ni ezagutzeko irrikita nago. Zuek ere bai? Bagoazen. Naia naiz, Txantrean bizi naiz, beraz Iruñekoa naiz, baina Txantrean esaten dugu askotan herri bat dela. 20 urte ditut, aurten 21 beteko ditut, eta orain ikasten nabil haurrezkuntzako gradua, unibertsitate publikoan, eta baita ere banabil lanean aurrekin, aisialdian, euskarazko ekintzak burutzeko eta indartzeko euskararen erabilpena. Ni Irene naiz, Txantrean bizi naiz, Iruñako auzo batean. Ikasten nago, UPNan, lehen hezkuntzako gradua, eta kurtsoan zehar Dindaian lanean nago, eta udan beste kanpaldi edo aurren aisialdirako leku ezberdinetan. Kaixo, arratsalde on. Kaixo, arratsalde on. Ni Naia naiz, 20 urte ditut eta Txantreatik nator, eta orain ari naiz ikasten haurrezkuntza hemen, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, haurrezkuntzako gradua, bai. Eta zu? Ni ere UPNan nago, baina ni lehen hezkuntzako gradua egiten ari naiz, Irene naiz, eta Txantrean bizi naiz ere, eta hori, ni saskibaloia egiten dut, eta zu aisialdean edo zer egiten duzu? Duela 3 urte edo hasi nintzen gitarra ikasten, ni betidanik ikasi dut trikitisa eta panderoa, eta duela 3 urte hasi nintzen pixkat gitarrarekin aldatzeko, eta bai orain uda hasita eta hasi garela eskaladarekin gehiago kalean eta arrokan eskalatzen, rokodroman baino, hasi ginen konfinamendua baino lehen rokodromora joaten, eta hor motibatuta gaudenez, udan egon gara plan horiek egiten, eta hori, bai. Gustora ez? Bai, so. Eta trikitisa eta hori dira, orain egoera honen aurrean ez? Zer, ezin duzu zer egin ez, lehen zer egiten zenuten? Gehien bat gu, taldeatan eta baditugu hori, juerga edo bateraldi gehienak dira udan. Eta aurten oso gutxi, zeren deitzen ziguten herrietatik eta joateko jaietara edo dituzten festetara jotzera, baina aurten ez digute zer ditu hori. Bertan beda geratu direlako jai gehienak. Baina, aurren urtean lortzen dugun zerbait egitea. Ni euskaldun zaharra naiz, betidanik etxean euskaraz hitz egin dugulako, nire gurasoek baita nire anaia arrebek euskaraz badakitelako, eta familiarekin gehiago euskaraz ibiltzen naizela, legusin txikinekin izeba eta izebekin, eta osabekin, eta lagunekin baita batzuekin, beste batzuekin baino gehiago, baina saiatzen gara pixkat euskaraz egiten bai. Ni zuka erabiltzen dut, euskara batuan hitz egiten dudalako. Bai, posible da hori, teorian auzoan bizi naiz eta derki egin genezakeen bizitza oso euskaraz. Nire bizilagunekin eta batzuk badakite euskaraz eta beti ibili gara euskaraz. Gainera, auzoko jende askok badaki eta ez litzateke arazorik egongo egunero euskaraz egitea. Ni euskaldun zaharra naiz, txikitatik ikasi dut, baina etxean ez dut euskaraz egiten, baina saiatzen naiz lehengusu txikiekin euskaraz egiten.
Euskara Batuan ikasi genuen, ikasi dugu, eta azukan egiten dugu. Bai, nik uste dut baietz, Txandrean jende gehienak euskara egiten du, ez da gehiena, baina bai gu gauden kuadrilletan edo mugitzen garen testu inguruan bai euskaraz egiten da, eta horregatik baietz uste dut. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ondo. Uste baino gauza gehiago dituzue komunean, ezta? Bai. Azkenean. Bale, bigarren atal bati ekingo diogu orain, mahai gainean ezarriko ditut gai batzuk, eta zuek egin beharko duzuena da, banan-banan altxatu, eta besteari galdetu. Alegia batek lehenik besteari galdetuko dio, eta gero alderantziz. Pixka bat, komentatzeko gai hauen inguruan eta hitz egiteko, bai? Bale. Uste zaituztet. Hemen jartzen du, bakoitzaren saletasuna garatzeko aukerarik duzu herrian edo auzoan? Bai, auzoan berean ez dugu, adibidez, lehen esan dizuan moduan eskaladarekin hasi gara pixka bat, eta hori hemen auzoan ez dugu rokodromorik ero, baina bai auzotik gertu badugula, Berriozarren adibidez, eta gero hori, arrokara eta joaten gara. Baina gero baditugu adibidez igerilekuak, non saskibaloia, korrika edo nahi duguna egin dezakegun, eta aisialdia esan didazu, ez? Edo zaletasunak. Bai, gero hori, musikaren kontua eta bai lagun batzuk elkartzen garela normalean, pixkat gure artean ez dugu estudiorik edo, baina gure etxean elkartzen gara edo txoko ezberdinetan hauek egiteko. Bai, nire egoeran berdina gertatu zitzaidan, nik saskibaloia jolasten nuen, baina Txantrean ez zegoen talderik gure adinetarako, hortaz kanpora joan izan behar nintzen jolastera, baina hori berez Iruñan bertan badaude talde asko orduan. Naiz Txantrean ezin egin, hemendik gertu aukera asko daude. Bai, eta gero zalitasun handi bat da lagunekin elkartzea eta pote bat hartzea edo, eta gutxienez hori baditugu tabernak eta auzoan hori egiteko orduan. Bai, eta tabernaz gain, ez dakit zure kasuan, baina ni naiz Peña Harmoniako sozio bat, eta hor elkartzen gara asko eta parrandaz gain gauza hitz egite ditugu hor. Bai. A ber. Hemen jartzen du galdera librea. A ber, adibidez. Hortengo egoera honen aurrean, nola planteatua zenuen zure uda burutzea eta nola egin duzu edo ze plan ezberdin egin dituzu? Pentsatua zenuena edo zenueneko bidaiak egin dituzu edo aldatu duzu plana pixkat? Aldatu ditut plan guztiak, bai. Osea, total. Ziren hasieran nik uste nuen bidai asko egin behar nituela, bai lagunekin, familiarekin eta bar, baina ez hemen baizik eta ez dakit lagunekin Pragara joan behar nintzen, gero bikotarekin ere kanpora joan behar nintzen, beste herrialde batzuetara, eta klaro, egoera honekin beste herrialde batera joatea oso zaila izan da, baina bai bidaiak egin ditut, ez? Baina hori, hemen bertan joan nintzen adibidez familiarekin Torrevieja, izebak pisu bat duelako. Eta hori esan duzuna lehen, igerilekua daukagu hemen auzoan, eta askotan joaten gara, baina hori plan txikiak egite ditugu, eta nik plan handi gutxi prestatuak nituen, eta hori ordez plan txiki asko egin ditugu, baina gustora. Bai, nire uda izan da oso antzekoa, joan gara pixka bat egiten planak astero, ezin genuelako urreneko planik antolatu edo, ez genekilako ze egoera egongo zen hemen, eta orduan joan gara hori pixka bat asteburuetan edo lana ez genuenean, hori bidai txikiak egiten baitere, baina oso gustora egia zen. Oso uda ezberdina, baina niretzat asko probestu dugu gutxienez, orduan ongi, oso gustora bai. Eta gero, neukan ere planeatuta uda honetarako lan egitea, baina, klaro, goera honen aurrean, ez dakit, lanik gabe, ez zegoen lan asko
egiteko, eta hori azkenean sartu egin naiz auzoko ludoteka batean, Zinazurgi ez dakit ezagutzen da elkarte bat, ez? Haurtzaroko gaiak eramaten dituena. Eta azkenean hor egon naiz, hilabete osoan zehar, baina hori, baneukan kanpaldietarako gogo gehiago. Baina, azkenean ondo gustora. Vale, bai. Vale, beste bat hartuko dut, ez? Vale. Hemen euskararen erabilera jartzen du. Herrian, auzoan, lagun artean, zuk asko egiten zu euskaraz, familian edo ere. Egia esan, euskararen aldetik zortea dugu lagun guztiok eta nire kasuan familiak eta betidanik hitz egin dugula euskara. Baina egia esan, gure artean nahi duguna baino askoz gutxiago egiten dugula. Azkenean, igual lehenago gazteagoa ginenean, ohitu ginen gaztelera erabiltzera gure artean, eta orain pixka bat egoera horretatik ateratzea bada zailagoa. Baina, saiatzen gara noizbenka hori, pixka bat aldatzen edo egoera ezberdinetan euskara gehiago erabiltzen eta orduan hori. Familiarekin lehenago hitz egiten genuela askoz gehiago orain baino, baina, saiatzen gara edo alden heinean saiatzen dugu hori euskara erabiltzen. Eta lagunen artean, nahi duguna baino gutxiago, baina gutxinaka bagoaz pixkat hori aldatzen, gutxienez. Doan, familian euskaraz egiten, badakite euskaraz. Bai, txikitatik hori, nire bigurasoek, ikasi zuten euskara gu jaio baino lehenago, eta orduan betidanik erakutsi digute euskara edo etxean solastu dugu euskaraz. Eta orduan hori, bai ohitura hori denborarekin aldatzen joan dela, azkenean helduagoa garenean nahi gabe ohitzen garelako gaztelera gehiago erabiltzera, baina saiatzen gara batzuetan, bai. Ni etxean, bi anak ditut, eta haiek ere euskaraz badakite, baina gure artean ez dugu euskaraz egiten. Gure gurasoek ez dakite euskaraz. Ikasten hasi ziren, baina azkenean, heldua zarenean euskaraz ikastea aurrekin, lanarekin, zaila da. Baina hori, ulertzen gaituzte hitz egiten dugunean, baina ez dugu normalan egiten. Lagunekin ere, zu bezala, ez? Azkenean, ohitura falta daukagu, orduan, errestasuna erdaraz daukagunez, ez dakit, ez zaizunean zerbait ateratzen gaztelaniaz hasten zara, eta hortikan aurrera dena gaztelaniaz ateratzen. Eta lagun artean eta pixka bat. Bai, hori, aldugunean hasten gara, baina txipa aldatzen dugu eta hasten zaigu. Nahi gabe batzuetan da, ohitura falta, esan bai. Lengusinekin, nire lengusinak batzuk badakit euskaraz, beste batzuk ez, eta txikitatik hasi nintzen euskaraz haiekin egiten, nahi nuelako ohitura hori lortu. Batzuk badira handiak eta haiekin ohitura nola txikitatik ez nuen, ez nintzen haiekin euskaraz egiten hasi, orain gehiago kostatzen zait eta hori ez nuen nahi beste lengusinekin eta horregatik txikitatik euskaraz egiten diet. Eta nik uste dut haiekin ohitura hori lortuko dugula. Bai, ni hori, familiarekin euskaraz hitz egiteko ohitura badugu eta betidanek hori, txikiak direnean nahiago dugu euskaraz haiei bideratzea, orduan haiekin hitz egiten dugu euskaraz lengusu eta lengusinekin, bai. Eta gero ere bai hori, badaude lagun batzuk, ohitura gehiago duzuna haiekin euskaraz aritzeko beste batzuekin baino, baina hori. Bai. A ber, urrengoa. Hemen jartzen du norbere herria, auzoa eta bertako bizi modua. Ni berez txatrakoa naiz, baina badut herri bat Burgosen, izen berezikoa, bai. Deitzen da Quintanilla del Coco, justo atzo bertatik etorri nintzen. Eta bizimodua nahiko ezberdina da hangoa eta hemengoa. Hango herria da oso txikia, ez dakit 15 biztanle izango dituen edo oso gutxi. Orduan, udan ematen dugu denbora asko. Eta hango nola betetzen garen hor, lagunekin egotea, auzoan, hor bertan herrian, edo ateraldiak egitea. Eta hemen txantrean esan dizudana,
normalean egoten gara peñan edo bai tabernan bertan, asko gustatzen zaigu plan hori. Baina mendira, gutxitan joan naiz mendira, baina ateraldiak egitea ere gustatzen zaigu asko. Eta zure herrira familiarekin edo han bizi da familia gehiago edo? Ez, joten gara bakarrik udan, familia guztia. Eta bada, herri tipikoen etxeak, badirela, etxe oso handiak ez, 4 pisukoak, eta hor, joten garenean elkartzen gara, ez dakit, 5 edo 6 familia hau da nire lehengusinak, izeba osa bat, da amona ere etortzen da. Bai, ni auzoan edo lagunak elkartzen gara, gehien bat, igual bero handia egiten duenean egeri lekura joaten gara, baino badago arazo batzuk garela bazkide, beste batzuk ez, orduan batzuekin gehiago elkartzen gara edo tabernan edo kalean, edo egiten ditugu plan ezberdinak, kanpora joateko edo. Eta, bizimodua, ez dugu gauza berezi asko egiten hemen. Azkenean ez dago orain, egoera honekin bai ezberdina da, ez daude gauza asko edo bereziak egiteko, eta orduan, zailagoa, baina, ondo moldatzen. Esan duzu ez, orain eskalada egitera joten zaretela. Bai, esan daiteke igual pixkat orain bizimodua aldatzen hasi garela, edo uda honetan gutxienez aldatu dugula, moldatzeko, pixka bat egoera honen aurrean plan ezberdinak egiteko. Orduan, hori hasi gara, goizetan lan egiten badugu, arratsaldetan planak eskalatzera joatea, edo igual pote bat hartzea, baina auzoan geratu ordez Iruñara igotzea, edo kanpora joatea egun pasa, edo horrelako planak, bai. Bale, gustatu. Azkeneko. Gustatu duzuzuk edo. Herritarren arteko harremanak, giroa lagunak. Herritarren arteko harremanak, giroa lagunak, zakit. Egia esan, txantrean, naiz eta, bai kuadrilla asko gaudela, bakoitza bere kuadrillarekin egiten dituela plan ezberdinak eta, baina, saiatzen ari dira orain pixka bat aldatzen edo plan ezberdinak egiten, gutxienez gazteak elkartzen joateko, edo neska gazteok hori plan ezberdinak egiteko, edo aisialdietan proiektu ezberdinak aurrera eramateko. Orduan, igual ez gara egunean zehar guztiekin elkartzen, baina modu batez edo bestez saiatzen diren proiektu ezberdinak aurrera eramateko beste pertsona batzuekin edo beste adinekoekin elkartzen gara. Edo, auzoan gutxienez edo igerilekuan edo tabernak gehienetan beti jende berdina dagoenez, azkenean ezagutzen gara gure artean eta agurtzen gara eta horrela bai. Bai, ez. Azkenean zentrakoak badakigu nortzuk diren zentrakoak. Eta bai, esan duzuna, adibidez hori ere peñan gertatzen da askotan. Peñara joaten zarenean beti kaixo esan behar duzu, ez? Berdin du nor dagoen, zeren bai edo bai ezagutu behar duzu. Eta hori, ez dakit. Esan duzuna, aurten ni sartu nintzen uda honetan zer, txantreatik sortu genuen ez dakit talde bat, egoera honen aurrean gauza ezberdinak planteatzeko, kuadrilla ezberdinak elkartzeko, baina azkenean atera behar izan nintzen lan egiten hasi nintzelako, baina uste dut egin zirela oso asko, adibidez, zinema egin behar zuten, baina ez dakit hemendikan aurrera izango da, orduan ez dakit egingo den edo ez. Baina egun batean elkartu ginen partxisean aritzeko eta gauza ezberdinak egiteko. Aurten zaila, baina normalean jaietan eta elkartzen gara gazte gehienak, ez? Antolatzeko gauza ezberdinak edo bazkariak egiteko, gazte bazkariak edo kaletako bazkariak. Orduan hori naiz eta kuadrilla, bakoitzak bere kuadrilla daukan, gero gainontzekoekin moldatu gaitezke, batez edo bestez. Kantetan eta txikitatik erakutsi dizkidatela, Benitor Lertxundi den adibidez abestiak eta miretsi, miretsi dezaket, azkenean
gustatzen zaizkialako bere abestiak, txikitatik entzun izan ditudalako eta gogorazten dizkidalako txikitan bizitako egoerak edo bizipenak. Musika denetarik egia esan. Ere bai da pixka bat nire emozioen arabera edo egoeraren arabera nahiago dut musika mota bat edo bestea entzutea. Eta bai, jotze dut trikitisa eta panderoa, betidanik, 9 urte nituenetik edo, eta gitarra hasi nuela duela 3 urte edo gutxi gora bera. Kirola egitea. Irakurtzea gustatzen zen, baina ez dute ez ere egiten. Ez dut ohitura hori orduan kirola egitea bai. Ni hondartza nahiago dut, bai. Mendea gustatzen zait, baina nahiago dut hondartzan erlasatzea. Ni pianoa jotzen dut, baina orain galdu dut gehiena. Eta musika denetarik entzuten dut. Dantzatzea asko gustatzen zait, orduan dantza daiteken edo zer, gustatzen zait entzutea. Kirola egitea, bai. Ni irakasle izan behar naiz eta irakurtzea beharrezkoa da, baina kirola asko gustatzen zait. Bueno, ikusten da gustora zaudetela, eroso, konfiantza hartu duzuela elkarrekin, pixka talde izaera hori garatzen zaztela. Orain utziko dizkizuet beste gai batzuk, eta oraingo honetan bi besterik ez ditugu hartuko, ze, gai sakonagoak dira eta pixka bat garatu ahal izateko ere lasaiki. Bale, hasiko naiz nire, erdiko. Jartzen du, sare sozialak eta harreman pertsonalak. Zer pentsatzen duzu honen inguruan? Ez dakit, baina egoera honen aurrean, COVID-arekin edo normale? Nik ulertzen duana da, igual orokorrean. Ea non indartzen diren gehiago, edo zure ustetan harreman horiek. Ea nahiago dituzun zuk sare sozialen bidez lagunak ezagutu edo harreman horiek indartu, edo nahiago duzun harreman pertsonal? Bai, nik nahiago ditut harreman pertsonalak, zeren ez dakit. Ni, sare sozialak bai dut bakarrik Instagram eta WhatsApp, ez dut besterik erabiltzen. Baina hori, benetako harremanak ni pertsona ez, beraiekin geratuz eta horrela mantentzen ditut, zeren kostatzen zait asko sare sozialen bitartez harremanak mantentzea. Ez dakit zergatik, agian ohitura falta da, baina egia da mende honetan sare sozialak presente daudela, ez? Eta erabiltzen ikasi behar ditugu. Baina ez dakit, niri kostatzen zait oraindik hori dena egitea. Egia da, orain, gero ez da gazteagoa den jendea, hasten dela gehiago sare sozialetan, edo baita ere heldutzen joaten direlako sare sozialekin. Gu igual, beranduago bizi izan ditugu, eta orduan gure ohitura izan da betidanik kalean edo elkartzea, eta orduan nire ustetan da oso zaila, sare sozial batetik lagunak aurkitzea. Baina baita ere hori, baditute gertuko egoerak, sare sozialen bidez elkartu direna edo ezagutu direnak, eta orain igual bizitzen direla elkarrekin. Bada pixka bat... Ja, esan duzuna ez, oraingo gazteria haiekin jaio dira eta horrela harremanatzen dira. Nik ez dakit benetako harremanak diren edo ez, haiek baietz esatu dute, baina, orain haiek esatu dute 1000 lagun dituztela eta geratzen direla batzuekin, besteekin, baina nik uste dut hori ezberdina dela gure harremanekin. Hau da, gure harremanak ez dakit, adibidez, nik kuadrian 10 lagun ditut, gutxi gora bera, eta haiekin baitut lagun gehiago eta harreman asko ditut, baina hori, nik uste dut egungo gazteriak ez duela horrelako kuadrilla, baizik eta lagun suelto asko eta gehienak sare sozialetan ezagutu dituztela. Gero gainera egoera honekin sare sozialek indar handia hartu dute ni ustez. Eta, adibidez, ligatzeko modua aldatu beharko da piloa, zen lehen zen jorgatan edo txosnetan elkartzen zinen jendea ezagutzen zenuen, edo, zen gutxienez errazagoa. Orain igual, metodo hauek aldatu beharko dira gutxinaka pixkat, egoera bukatu arte gutxienez. Baina, nik baita ere nahiago ditut gertuko harreman horiek izatea eta pertsonekin, horrela hemen gauden moduan aurpegira hitz egitea eta hori azkenan hori indartzen direlako nire ustetan gehiago edo ezagutzen duzulako pertsona benetan den moduan.
Zen gainera hori gero sare sozialetan eta badaude egoera latzak edo pixka bat arraroak direnak, ez, jendeak azkenean sortzen duelako igual perfil bat ez dela erreala eta orduan hori, bizi delako horrekin, baina bueno. Bai, baina nik uste dut gu biok ikasi behar ditugun gauzak direla, zer azkenean irakasle izan behar gara, eta oraingo gazteria hauek erabiltzen dituzte. Ni adibidez, nire lehengusinarekin ez, egon nintzela Torbijan, berak kontatu zidan pilo bat, eta ni flipatuta geratu nintzen, ez? Baina haiek normal ikusten dituzten gauza asko, guretzat arraroak dira ez, adibidez. Bai, ezagutu dut Instagrametik neska bat, eta geratu gara parke batean gu biok bakarrik, eta ni, bakarrik, Baina azkenean, ez dakit, ezberdina da eta egin behar gara, ez? Garatzen doa ere ezagutzeko modu eta metodak. Baina, bueno, hori da ohitura. Hori, izan dugun ohitura betianik izan da gertuko harremanak izatea, orduan, zaila egiten zait, ez zairuk bat ere gustatzen ez da ere, azkenean ez duzulako pertsona ezagutzen, eta orduan hori. Bakoitzak, bere aukeratzea zer nahiago den eta... Eta egoera honetan, zuk konfinamendu bitartean erabili zenituen hori tipeoak diren bideotxatak edo horrelako eriarekin edo... Bai, erabili dugu inoiz baino gehiago, zen hori, ni egon naiz 6 hilabetez kanpoan bizitzen, ikasten, eta han noiz benka egiten dituen bideoiak eta, baina orain konfinamenduan ikusi dut benetan, igual, naiz eta ez gertu egon gutxienez lagunekin hitz egiteko beharra banuen, eta orduan bideoien bidez, gutxienez aurpegira, ez bakarrik WhatsApparen bidez, mezuak idazten edo audioak bidaltzen edo ezak zer. Gutxienez bideoiarenekin lortzen duzu hori, aurpegira modu batez edo beste hitz egitea edo gutxienez zeo zer esaten baduzu, bere aurpegiko espresio hori edo ikustea, ez, pixka bat. Baina, bueno. Hartuko dut bigarrena. Genero berdintasuna. Bueno, niri asko gustatzen zaidan gai bat da, asko gustatzen zaidan lortu nahi dudan edo dugun gai bat delako. Azken finean, egunean zehar bizi ditugun egoerak direlako eta hori, gu emakume gainera izan da, gizartean ikusten delako edo nabaritzen delako asko ze ezberdintasun maila handia dagoen. Orduan, niri asko haserretzen nau egoera honek, niri eta orokorrean emakume eta jende askori, zen azken finean hori, ez da bidezkoa emakume eta gizon arteko ezberdintasun hainbeste egotea gauden mendean egonda, eta gauzak aldatu behar direlako, ezin garelako duela 40 urte bezala bizitzen jarraitu. Gizarteak aurrera egiten duen heinean, gizarteko gai edo adibidez, genero berdintasuna, zein arrazakeria zein aurrera egin behar duelako eta gauza horiekin bukatu behar direlako nire ustetan. Bai, ni ados nago zurekin. Nik uste dut gai oso garrantzitsua dela, hezkuntzatik kaina sartu behar dugula, eta hori nola ez dakit, divulgatu edo berdintasuna feminismoa dela, ez dakit zu bat esko duen horrekin, baina hori, ez dakit, esan behar da ez, zeren badago jende askok beldurra diotela izen horri feminismo, ez? Femenino hitza daukalako edo, baina azkenean horrek esan nahi du, lortu nahi dela genero femeninoaren berdintasuna izateko. Eta nik uste dut guk ez, zeren gure adinekoek ulertu dugu da, baina gure gurasoen adinekoek eta horrelako jendeak beldurra dio izen horri, zeren ez daki zergatik, baina hori. Eta nik uste dut gu irakasle bezala, kaina sartu behar diogula... Paper garrantzitsua badugu. Egiteko... Zaila da, haiek esate dute zaila dela, igual helduengan edo pentsamendu hau edo pentsaketzeko modua baldatzea, baina ni uste dut gauzak oso sinpleak eta errezak direla, baina ez dugula edo ez dutela aurrerapauso hori eman nahi. Ez dela zaila baizik eta pixkat perspektiba aldatzea edo gauzak beste moduz ikustea, beste moduz ikusi nahi ditugulako. Ni emakume izan da ez dut zertan
gizon baten soldata ezberdina izan behar lan berean. Osea, gutxienez, niri oso urduri jartzen nagoena da, adibidez, jendeak ezetza esatea ez dagoela genero desberdintasunik gizartean, eguneroko egoera ezberdinetan ikusten denean nola hori, genero desberdintasun handia dagoen eta hori, ez dakit, eskat. Bai, osea, azkenean ezberdinak gara ez, biologikoki horrela jaio ginelako, ez hau da, gizon batek eta emakume batek kirol berdina egiten badu eta beti berdin egin badute, obvio da, mutilak indartsuago aterako direla, baina hori, gehiago, osea, horrela jaio garelako ez, biologikoki, baina horrek ez du esan nahi, neska batek esportzu gehiago inda edo, mutil hori baino indartsuago izan daitekenik. Hau da, ikusi behar duguna da, ezberdinak garela, eta horrek ez gaituela eskubide ezberdinak eman behar, baizik eta ezberdinak izan da, eskubide berdinak izan behar ditugula. Noski, askotan ez digutelako aukera ez da usten, benetan erakusteko zertaz garen gai, zen naiz eta emakumeak izan da, hori tontakeria bat da, bakoitzak nahi duen paper hartu dezake eta kirolean adibidez, pertsonal prestatu egin baldin bada, adibidez, karrera bat egiteko edo, emakumea izateagatik ez du esan nahi indar gutxiago izango duenik. Baina hori, jarraitu behar dugu borrokan genero berdintasuna lortzeko ela bai, azkenean hori beharrezko gauza delako gizarteak aurrera egiteko eta ez geratzeko duela 40-50 urte genuen gizartean. Azkenean aurrera atera gargarelako ela bai. Orduan hori. Ezin dugu astu izan egon ziren borrokak eta borrokan jarraitu behar dugu eta ez astu gertatu zena. Ez dakit adibidez nire ama 8 nahi ziren eta bera gaztena izan zen eta baziren bakarrik 2 emakume etxean. Baina bakarrik berak izan zuen ikasteko aukera, txikiena zelako emakume bat jada etxean zegoelako etxeko lanak egiten. Hori nire izan zen. Eta hori aldatu behar dira gauzak eta azaldu behar dira gauzak. Zeren jendeak ja badu bere ideia eta ez dira hortatik ateratzen. Eta hori nik uste dut borrokan jarraitu behar dugula eta genero berdintasuna lortu. Bai, gainera gustatzen zaidan gauza bat da, adibidez euskaran ez dagoela generorik hitz egiterako orduan. Orduan, hori adibidez, hasteko gure hizkuntza, gazteleraz hitz egiten dugunean, badago hori, genero ezberdintzeko. Orduan, nik uste dut orokortzerako orduan adibidez esaten da todos edo beti orokortzen da mutilenganako generoan edo maskulinoan. Eta orduan, hori ere bai dela gure eguneroko egoeran ditugun elkarrizketa edo gauza ezberdinak, joan behar galera gutxinaka aldatzen, ez? Naiz eta gero egon gauza askoz ere handiagoak, adibidez, soldata ezberdintasuna, edo emakume izateagatik ez duzula lan egin behar, edo gizonak lan egiten dutela, horrelako gauzak noski aldatu behar direla, baina baita ere gu, adibidez, hori dela igual borroka modu bat egiteko guztiok batera ez, bakarrik lortu dezakegula, baina asko baldin bagara borroka horren bidez lortuko dugula gauza handi horiekin bukatzen. Baina gu ere bai bakarraka borrokatu dezakegula gure egunerokoan ditugun gauza txiki horiek aldatzen joaten, adibidez genero rolak edo adibidez gizon batek gona eramatea, normalizatzea egoera hauek, ez larritzea edo beldurtzea egoera hauek gertatzen direnean, baizik eta bai, egoera... Ohiturak haustu, ez? Ohiturak hautsi behar ditugu, eta erakutsi, progresatu egin garela eta gizartea ez dela aurrekoa. Baizik eta gizarte berri baten aurrean gaudela, zinetan eskatzen diren gauzak ezberdinak dira, eta hori da, orain eskatzen duguna berdintasuna da, bai generoan, bai beste gai ezberdinetan. Bai, berdinak garela eta eskubide eta aukera berdinak izan behar ditugula. Bai, inklusibitatea landu behar dela. Eta hori, horretarako denok
zerbait egin behar dugula, bai guk azalduz eta besteak burua irekiz. Bai, asko gustatzen zait. Espainia barruan egon naiz orain Mediterraneo aldean, Girona aldean, baina bidaia luze bat egin nuela azkenekoa izan zen, Peru aldean egon nintzen, 6 hilabetez bizitzen, orduan, ez dut asko egin nire bizitzan zehar bidaiatzea, baina bai asko gustatzen zaidala eta orduan gustatuko litzaidake mendik aurrera asko bidaiatzea eta. Bidaiatzea asko gustatzen zait, baina dirua behar da horretarako, orduan ez dut asko bidaiatu. Nire azkeneko bidaia familiarekin izan zen, Torreviejara, baina nire bidaia handi bat izan zen Argentinara, eta hor bidaiatu nuen pilo bat, eta hori. Bueno, mila esker. Eta orain, helduko diogu pixka bat aurtengo gai berezi honi, COVID virus delakoari, eta pixka bat hitz egingo duzue ze sentsazio eragin dizuen, ze iragarpen egiten duzuen, nola irudikatzen duzuen etorkizuna, luze joko duen honek edo ez, ze sentsazio pixka bat hori partekatzen alba duzue. Egia esan, komentatzen ibili gara orain arte, udako planak pixka bat moldatu behar izan ditugula egoera berri honen aurrean. Baina, egia esan nire esperientzia izan da pixka bat, gogorra baino, arraro samarra, guztientzat izan da arraro, ez genuelako horrelako egoerarik bizi lehenago. Baina ni hori duela urte bat Perun egon naiz, Perura joan nintzen Erasmusean, eta justo bueltatu nintzen urtarriaren bukaeran edo, izan nuen hori hemen egoteko hilabete bat edo, eta konfinamendua hasi zen, orduan hori izan da pixka bat arraroa zeren hori, azken finean beste leku batean ari zarenean bizitzen, adibidez, ni egon naizela 6 hilabetez honera etortzea eta etxean zure familia osorekin konfinaturik edo hori, etxean egotean, hori egoera pixka zaila izan da. Baina, orain uda dela eta hori probesten hasi gara ahalik eta gehien, zen ez dakigu aurrerantzean zer gertatuko den, orduan hasi gara plan ezberdinak egiten, hemendik ara gelditu gabe, pixka bat uda bukatzea dagoelako eta probesteko ahalik eta gehien egun eta eguraldi on hauek, gehien bat. Niri berdina gertatu zaitez, ni ere egon nintzen, baina Argentinan, Palafos deitzen da, ez da Erasmus, berdina da. Eta bueltatu nintzen, ez dakit, gogotsu familiarekin egoteko, ez dakit, izebari laguntzeko, amonarekin egoteko denbora guztia, laguntzen, ez dakit, pixka bat nola tortzen garen bezala guztiok ez, laguntzeko prest, gauzak aldatzeko prest, eta horrela ez. Pixka bat, itzuli nintzenean, hori, esan duzuna hilabete bat hemen egon, eta etxean konfinatuta, klaro, ezin zara monari bisitan joan, zeren ez dakit. Ezin zara joan, hasieran ez zinen joan, orain joan zaitezke, baina, klaro, nire amona oso heldua da, eta egon bar gara adi, zeren joaten baldin bagara, kontu zibile bar gara, izan dezakegulako COVID-a. Eta hori, ez dakit, pixka bat, itzali nintzen, ez? Marituen plan asko egiteko, eta izan zen pixka bat, hori, hemen nengoen, eta batean jaitsi nintzen asko. Baina, denok bezala ez, plan asko genituen, denan pikutera bidaldi genuen, eta hori. Baina ni etxean nahiko ondo egon nintzen, gu etxean 5 gara, baina badukagu patio antzeko zerbait. Eta horregatik horrek lasaitasuna eman zidan, zeren etxean 5, ez dakit, kaos handia da, ez? Gu ere bai gara 5. 5 bete. Ez dugu patiorik, ez ezer, eta hori, kaos bat, baina, azkenean, egoera berri honen aurrean bizitzen ikasi behar dugu, ez? Edo, ikasi dugu gutxienez, hurrengo baterago pixkat, igual, burua antolatzeko edo, hori. Eta, egia esan, handik bueltatu ginenean edo, nire kasuan, bazaude gogotxuri hori, jende berriarekin harremanatzeko, edo jende berria ezagutzeko, edo zenituen lagunekiko harreman hori indartzeko, eta azkenean honekin pixkat izan da oso zaila, ezin izan dugulako gure artean ikusi, ezin izan,
Bueno, ere bai, horrela probestu dugu ere bai beste modu bateko harremana indartzeko igual, ez? Edo, igual pote bat ezin genuen hartu, elkartzen ginen ez dakizein ordutan, bideodei bat egiteko, antolatu gara beste moduz egia esan egora honen aurrean, baina bueno. Eta esango zenuke zure gurasoekin edo anai-arrebekin harremana indartu duzula edo kaltera egin duela. Kaltera baino, adibidez orain udan, bakoitza dago bere planekin, bere lagunekin edo bidaiekin, eta azkenan ez gara hainbeste elkar ikusten. Baina egon gara 3 hilabete edo 2 hilabete terdi denak elkarrekin, azkenean aspertzen zara. Nahi gabe, aspertzen zara ondokarekin, bai egiten genitula igual gauzak normalan ez genitunak egiten, partxiz partideak jolastu ditugu beti, afalostean zen nola bihurtu zen erritualantzeko bat. Afalostean beti partxiz partida bat jolastu behar genuen, pelikula edo dena delakoa jarri baino lehenago, edo 8etan txaloak baino lehen, kirola egiten genuen, edo hori, pixkat hori ezberdina, dena ezberdina. Zen orain arte hori bakoitza ikasten, nire aizpa ikasten zebilen kanpoan, ni ikasten arratsaldetan, nire anaia goizetan, nire ama lanean, orduan ez ginen asko ikusten nahi gabe astean zehar. Eta orduan izan da nola aldaketa oso handia. Baina bueno, ni uste, igual urrengo bat izaten baldin badugu, espero dugu ezetz, egia esan. Baina izatekotan, igual beste moduz antolatzen dugula dena, badakigulako nolakoa den. Baina, bueno, momentuz espero dugu ez egota besterik, eta plan ezberdina gutxienez egiteko aukerak izatea, egia esan. Bai, nire kasuan berdina gertatu zitzaigun, ez? Gu partxizera ordez pintxazora biziatu ginen, baina asko. Hasieran deirua eta guztiz jartzen genuen, baina bai, esaten duzuna, ez azkenean, aspertzen zinen telebistaz ikusteaz ere, eta zenekien zer ez egin, ni amarekin zumba egiten nuen, gero nire anaiekin gimnasio pixka bat ere, azkenean atera nintzen fit, baina hori esaten duzuna, ni zinez geldirik egon eta horrek hasieran, ez dakit, harrapatuta ikusten nintzen hor etxean, ezin nuelako ezer egin, eta nire familiarekin sentimenduak eta horrelako gauzak gehiago kostatzen zaizkigu azaleratzea, hortaz hasieran nahiko zaila iruditu zitzaidan egoerak, baina gero konfiantza edo moldatzen zarela egoerara, ez? Eta errazago egiten da hori. Niri, igual, beldur gehien ematen diana da, gu hurrengo urtean, zuk igual baita ere, lehen hezkuntza egin da, baitugu praktikak. Eta noski, egoera honen aurrean, praktikak dela, igual, karrerako divertigarriena, aurrera ez eramatea izango litzateke, nahiko berritxarra. Orduan, espero dugu gutxienez horretarako aukera izatea edo esperientzia hori bizi izateko aukera izatea, baina ezakit. Nola ikusten duzu zuen unibertsitateko kontua? Ja, ni ezakit, goera, ezakit, zen jendeak esaten du berriz konfinatuko garela, beste batzuk ez dute ezetz, eta nik ezakit zer pentsatu. Ni nago horrela, denbora guztian. Ezin garela 10 baino gehiago elkartu, orain 20. Ja, nago... eskeda gauz behin. Baina ez dakit, nire nahiak adibidez, iaz egin zituen praktikak, institutu batean, eta hori egin zituen online. Berak reto batzu jartzen ziren, YouTubeen igotzen zituen klaseak, klase virtualak, eta gero haiek ikusi eta bidaltzen zizkien. Baina, klaro, gure egoera ezberdina da, zen ez da hilabete bat bi, baizik eta ez? Bueno, 6 hilabetetan gaude klasean, eta falta da lehenengo kontaktu hori, zeren hasieratik bideokonferentziaz egiten baldin badugu klasea, ez gara ezagutzen ez, eta lehenengo kontaktu hori falta zaigu, eta ez dakit hori nola aurrera eramango den. Zaila. Ni gainera txikiekin baldin banago, aurrezkuntzakoekin, praktiketan, oso zaila da, haiekin bideokonferentziaz hastea, ez nautelako ezagutzen, eta gainera egoera berri honetan pixka bat zaila. Baina, bueno, ni egia esan esperantza daukat egin ahalko dilerakoan, eta banago hor pixka bat, hori, gaude denak beldurrarekin zer gertatuko den, iraian kurtsoa hasi bezain laster, baina, bueno,
espero dugu dena ondo joatea eta gutxienez praktikak egiteko aukera izatea, ez? Bai. Bukatzeko ondo eta unibertsitatea. Edo hastea gutxienez, agera ja berriz konfinatzea, baina lehenengo... Ezagutza bai, lehenengo kontatu hori bai izatea horrekin. Bueno, oso polita dela, hasteko, gero, nire auzoan gutxienez jendearen artean gertutasun hori erakusten dugula, eta adibidez nire auzoa naiz eta Iruñerriko auzo bat izan, herri bat izango zeneko sentimendu indartsu hori badugu, eta hori garrantzitsua dela uste dut, eta gero ze falta zaio? Igual kuadrillen egoera hori edo horrekin pixka eta apurtzea eta beste jendearekin elkartzeko beldurrik ez izatea edo harreman ezberdinak izatea, hori, besteekin harremanatzeko edo elkartzeko, beste adineko jendearekin bai. Nire auzoak duen gauzarik importanteena nire ustez da bere harima ez, edo ez dakit nola esan, bere sentimendua, nik uste dut daukagulako auzo sentimendu handia, eta falta baldin bada zeo zer, txantrako gaztetxe bat edo gaztentzako leku bat izatea. Bueno, zer gustora zaudete? Bai, azken txanpara iritsi gara, eta bukatzeko joku bat egingo dugu, bai? Joku honetan, euskalki batean, pare bat euskalkitan dauden bi hitz asmatu beharko dituzue, bai, pixka batea zer esan nahi duten edo? Ez dakit ohituta zaudeten euskalkiak entzutera edo... Bueno, gutxi, batzuk, baina gutxi. Edo familiarik duzuen unbait. Bi hitzak jakin ezazuen nafarrak direla, bai? Ez dira... Bale. Bata, lehenengo hitza hau da, bai? Zizarkora deitzen da. Zer esan nahi duen, ideiarik ere ez. Emanen dizkizuet 3 aukera, bai? Lehenbizikoa da onjo garaia edo sasoia, bigarrena da kazkabarra, eta 3. tximista. Ui, ama. Hiruak izan daitezke. Pentsatu ea dos jartzen zareten, ez dakit. Onjoa, gero zer, kazkabarra eta... Onjo sasoia, kazkabarra eta tximista. Eta zizarkora. Zizarkora, bai. Ez dakit. Kazkabarra ez. Nik enduko nuke. Nik tximista izango nuke. Bai? Ez dakit. Da naparra, Onjo mota bat. Eko nautu. Zautzen dituzu onjoak. Ez dakit, Ari, izango dugu atzen. Zen izan duzuzuk? Bai, tximista bai. Ez que ez da izango hori, Zer uste duzuzuk? Zizarkora bat. Izan daiteke. Zizarkora, kazkabarra. Ez dakit. Ados jarri beharra duzue. Bai. Gainera taldea egin behar duzue, gero lehiaketaren irabazle izateko, behintzat adostasun bat lortu behar duzue. Hor batasuna. Pentsatu behar dugu pixka, Zizarkora, esken ni pentsatu dut. Egin 3 esaldi eta... Ezin geratzen dena beto. Bart arratsaldean zizarkora hasi zen. Kazkabarra hasi. Ez. Begira ze zizarkora. Hartuko dugu jazten. Ez behi da, onjo garaia esan du, Onjo garaia? Ez. Tximista. Zizarkora. Ez. Minutakit. Bai, esango dugu kazkabarra eta jazta. Bai, uste duzu, bai, eskenik hori egurtzen zutuzte. Bale, pues orduan zein, berdin Bueno, zain. berdin zain. Kendu bat. Eski tximista ez da. Tximista ez? Eski zakit. Bai, kazkabarra. 3 bi bat, bat eta 3? Venga, bale. Kazkabarra? Bai. Ba hori da, asmatu duzue, bai, kazkabarra zen. Ondo. Oso ongi. Eta badaezpada ere falta edo bai huts egin bazenuten, beste hitz bat daukagu hemen. Eulobio da, bai, aezkerako hitza da. Eulobio. Zerbait ere esaten dizue edo zerbait? Euria. Euriarekin utzita. Hemen daude 3 aukerak, bai? Batetik dugu iloba, bestetik kamomila belarra, eta bestetik marrubia. Iloba. Ez dakit. Eta hori izango baina. Eulobio. Eulobio.
Eski Iloba da zorra. Marrubi esan duzu. Kamomilla. Eski kamomilla. Marrubi esan duzu. Ez. Venga, bazen. Nik uste Iloba ez dela. Osea, Ez kamomilla. Neurolobio. Eski ni kamomilla. Bestela Iloba bai berdin zait. Ez. Kamomilla esan duzu. Bai, nik uste ez etze. Ez, batzein orduan. Eulobio... Egira, zeulobio, hain polita. Ez dakit. Irubi bat. Berdin zait, zuk aukeratu. Nik aukeratu lehenengoa. Ja, baina, kendu bat, eta nik aukeratu du. Bai, Marrubia ez da. Ez. Ez dakit. Iobia. Iloba. Iloba, bai? Ba ez Marrubia zen. Marrubia, ezkera zeulobi esaten da. Vale. Bueno, saiatu zarete, bitik bat behintzat. Bai, utxe. Gustora egon zarete? Bai, oso ondo. Bai, guere bai. Eta gainera talde sen hori piztu egin duzu, orduan agian lehiaketan puntuak irabazita sariren bat atera dezakezue. Beraz, espero dezagun publikoaren gustokoa izatea. Eta asko pozten naizu gustora egon bazarete. Plazer bat. Berdin. Eta ongi izan, eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko. Agur. Eta hauxe izan da gaurkoa. Eskerrik asko hemen egoteagatik, gurean, Euskal City saioan. Hurrengoan ere gehiago izango dugu, eta gaur ikusi dugun bezala, adiskide honekin, orduak labur.